baskoiak, barduliarrak, karistiarrak, autrigoiak, beroiak, akitaniarrak, zer dira? Futbol taldeen zaletu taldeak, kaskamotxez osaturiko oi bandak, edo gudamailu partida batean aukeratu ditzazkezun leinuak. Ba ez, entzun berri dituzuen hauexek ziren, hain zuzen ere, erromatarrek Euskal Herrian topatu zituzten tribuak. Baskoiak, gutxi gora bera, gaur egungo Nafarroan bizi zirela esan genezake. Barduliarrak aldiz, Gipuzkoa eta Araba ekialdean, Deba ibaiaren ekialdean. Karistiarrak Deba ibaitik Nerbioi ibairaino zabaltzen ziren. Autrigoiek berriz gaur egungo Bizkaiko mendebaldean zuten bizileku. Araba eta Nafarroako hegoaldean eta Ebro ibaiaren hegoaldean gutxiagotan aipatu izan diren beroiak topatuko genituzke. Eta amaitzeko, akitaniarrak. Azken hauek, Ipar Euskal Herrian eta honen mugetatik iparralderago eratzen ziren. Ikusten duzuen moduan, eta tentagarria izan badaiteke ere, bereizketa horrek ez du zerikusirik euskalkiekin. Beste gauza bat zuen artean, euskalkiak askoz beranduago sortu zirelako. Eta bueno, hori gutxi balitz, gaur egungo herrialdeak erabiliz egiten den aintzinako tribuen banaketa, ba ez da erabat zuzena ere.